Atxaldeon, ongi etorri, urteko azken aurreko hitzaldira, gaur gurekin dakago Iker Saitua, bera historian lizentziatua da eta doktorea. Egia esan urte batzuk eman zituen Renon, bere tesia egiten, nik egia esan han Gasteizen ezagutu nuen, eta, pixkat bere ibilbidea jarraitu dut. Han lortu zuen bere doktora hutza, Renoko Unibertsitatean, Estatu Batuetan. Eta geho handik denbora batea, lortu du Sarriko, ez? Sarriko entzaude, ez? Sarriko, hau da, Bilboko Historia Ekonomiko Sailaren irakaslea txikia plaza. Eta, han bertan ematen ditu klaseak, nunbait bigarren lau hilabetean ditu kontzentratuak, eta lehenengoan pixka libreago egoten da. Egia esan ezagutu nunean, ez dakit, erakargarria eta aldi berean pixka eta arraro egin zitzaidan bere ikerketa gaia. Eta, pertsona gogotsu dugu eta ara juntzan bere ikerketa egitea. Bere ikerketa, tesiaren ikerketa zen, gaur horren ingurun hitz egingo digu, Euskal Artzaien bilakaera eta bizikerak Estatu Batuetan. Eta, liburu bat atea zuen, horrekin, argitaratu zuen, eta gaur horrekin datorkigu, pixkat hitz egitea Euskal Artzaiei buruz Estatu Batuetan. Batez ere, 19. mendearen bukaeran eta 20. mendearen hasieran. Besterik gabe hitza emango diot, aldez aurretik, eskarak emanez, hemen egotegatik, guen dela gutxi izan du istripu bat, eta osta dago gaur hemen. Así que, zoriontzuak gea bea gurekin egoteaz, eta, eskartzen diogu. Aurrea. Eskerrik asko, Álvaro, eta, eskerrik asko zuei, gonbida hemen hitzaldi hau ematera gonbidatzeagatik, berez hitzaldi hau, eman behar izan nuen, gonbidapena, orain dela 3 urte, eman behar izan nuen, baina, justo hemen egonda, lanpostu bat lortu nuen Kaliforniara joateko beraz, horrek garai hartako hitzaldi hori, hau beraz zena berez, hau hemen gaur planteatzen dudana, garai hartan planteatu nuen, ez? Eta beraz, posten naiz azkenean hemen egoteak, eta beraz, hau emateko aukera izatea, ez? Eta Alvarok planteatu izan duen, berak bere aurkezpenean azaldu duen moduan, gaurko aurkezpenean pizkat azalduko dut laburki nola, hein handi batean Euskal imigrante horiek Estatu Batuetan artzain bihurtu ziren, eta bilakatu ziren, ez? Eta bilakatu esaten dut, dakigu iturrietatik eta batez ere historia oraletik Ameriketara joandako emigrante horiek Euskal Herrian artzain moduan ez zuten lan egin. Naiz eta beraien erreputazioa Estatu Batuetan hori zen, ez? Eta hori handi batean kate migrazio baten emaitza da, eta kate migrazio horren hasierako pausuan oinatiko bi anaie izan ziren, besteak beste. Altube anaiak hain zuzen. Eta hori, esan nahi dut, pizkat horren inguruan arituko naiz gaur nire hitzaldian. Esan bezala, imaginatzen dut zuetako gehieno jakingo duzue Euskal Artzain asko, Euskal imigrante asko, Ameriketara, batez ere mendebalde urruneko larre haietan, Nevada, Idaho, Wyomingen, eta mendebaldeko estatu haietan
ardi industriara lan egitera joan ziren, bai artzain moduan, beste batzuk kauboi moduan, abeltzain, abere industrian beran euskal kauboi asko egon ziren, gero irudi batzuk erakutsiko ditute horietako batzuenak. Eta irudikapen, honera torri zaigun, edo urtetan egon den irudikapen hori pizkat dekonstruitzen saiatu izan naiz nire ikerketan. Bai egia da, orain beste gai batzuetan zabaldu da nire ikerketa lerroa, baina, Alvarok esan duen moduan, hau da nire tesiaren gaiaren muina izan zen. Ez da pizkat azaltzea, bai migrazio eta historia sozial eta laboral hori nolakoa zen. Eta esan bezala, migrazio fenomeno horren hasierako prozesuan oinatiko bi anai egon ziren, besteak beste. Hain zuzen Pedro eta Fernando Altuve, gerora Bernardo bilakatuzko zena, izena hartuko zuena estatu batuetan. Beraiek, 19. mendearen hasieran jaiotako testu inguru hortan jaio ziren. Pedro Altuve, Zugaztegi baserrian jaio egin ziren. Nabarmentzekoa da, Zugaztegi baserriak emigrante asko ikusi zituela, Ameriketara joandako Altubetar asko egon ziren baserri hortan, batez ere Latinoamerikara, bai Argentinara eta bai Uruguaira. Pedro Altuve, zehazki, 1827an jaiotakoa, eta Bernardo lau urte beranduago, 1831 urtean. Eta Pedro, 1845 urtean, 18 urterekin emigratu zuen Argentinera, Buenos Airesera. Bertan ja, baziren familiakideak, 3 anai bat eta 2 anai orde han zeuden, eta ondo goratzen baita amaren partetik 3 anai orde Montevideon bizi ziren. Eta Bilboko portutik 18 urterekin emigratu zuen Argentinara. Nire ikerketan, emigrante asko topatu izan ditut 18 urterekin, edade horrekin Euskal Herritik joandako kasuak asko ikusi ditut. Eta hor planteatzen den, familia horietan planteatzen zen arazoetako bat da nola bidaia bera finantziatu, ez? Nola tiket horiek edo bidai horiek finantziatu, ez? Pedroren kasuan, anai zarrenak edo maiorazkoak, oinordetzan familiaren ondarea jasotako anai horrek, hipotekatu egin zuen familiaren lur batzuk, eta horrekin ordaindu ahal izan zuen bidai hori. Eta 3 urte geroago, Pedrok Argentinarako bidaia Bernardori, edo momentu hortan Fernandori ordaindu egin zion. Eta bi esan bezala, bi anai horietan zentratuko naiz nire aurkezpena, nire hitzaldiaren hasierako atal honetan. Baina aldu berritan, Argentinara aldu berritan, dakizuen moduan, Kalifornian urrea topatu egin zelaren nola baiteko deia, edo horiz berria zabaldu gintzen, ez bakarrik Ameriketan, baizik eta baita munduan zehar, ez? Eta horren atzean, bi anaiak eta beste Argentinan bizi ziren, beste euskal komunitatearen parte ziren, beste 30 euskaldunekin batera joan ziren, lehenengo Pedro, beste 30 bat euskaldunekin, joan ziren Kaliforniara beraien sortea han urre sukar horren horretan sortea probatzera, ez? Eta mehatzaritzan
ea urrea topatzen zuten eta aberaztu egiten ziren. Argentinan beraien bizimodua usteko nahian. Horrek pentsarazten gaitu, egia da, gari hartako altubetarren eta euskal komunitate horren dokumentazio gutxi daukagu, eta beraz, ondori estatu dezakegu, Kaliforniarako bide hori egiteak bilatzen zutela nolabait beraien bizimodua hobetzea, ez? Hala nola, beraiek, esan bezala Pedro eta beste 30 bat euskaldunekin, besteak beste, adibidez, beste kasu bat ikertu izan dudana John Edzard, Jean Edzard, bera iparraldekoa, aldude herrikoa, bertan, talde horren parte bebai bat zen, Argentinan bizi zena, eta horrek bebai beste informazio bat ematen digu. Hor talde hortan, bai iparraldeko eta hegoaldeko euskaldunak zirelan elkarrekin, ez, bidai hortan. Beraz, bada bebai oso datu interesantea. Eta beraz, Buenos Airesetik, hasieran Valparaíso portura abiatu ziren zaldiz, Txilera, eta hortik San Franciscora zijoan itsasontzi bat hartu zuten. Behin, San Franciscora heltzean, 1851ko otsailean, Sonora Camp komunitate hori, gerora beste euskaldun asko gehituko zirenak, bertan, urre sukar horren parte izan ziren, ez? Lehen esan duan bezala, ez daukagu dokumentazio askori garai hartakoa, baina badakigu gutxira, behin heldu berritan, abeltzantzara dedikatutako komunitate horien parte ziren euskaldun hauek, abeltzantzan abeltzantzara dedikatuko zirela, ez? Horrek pentsarazten gaitu, nolabait, mehatzaritzan ibili baziren ere, ez zutela sorte handirik izan, ez? Edo behintzat, negozio handiagoa topatu zuten abeltzantzan, besteak beste, mehatzaritzaren herri horiek balikatzeko eskari hori sortzen zela, ez? Eta beraz, abeltzantza oso sektore importante bat bihurtu zen 1850 hamarkadako gari hartan. Eta hortik aurrera, altubetarrak arrantxo ezberdinetan ibili izan ziren. Bai, beraiek bakarrik, Nevadako esperientzian 1850etik aurrera ibili zirenak, eta bai aurretik ere beste sozio edo kideekin nolabaiteko enpresa ezberdinetan, ez? Aurrena izan zen Rantxo Sentinela. Altubean aiak, beste familia, gare hartako beste euskal familia importante batzuekin bazkidetu izien, Indart, Etxeberri eta beste batzuekin, eta hasierako negozioa, behintzat eta kiguna edo arrakasta, nolabaiteko arrakasta izan zutenak, izan zen ganadua Hego Kalifornian erosi, merke erosi, eta iparraldeko nolabaiteko urre sukarraren inguruko herri horietan haragi hori saldu, ez? Nolabaiteko, beraien lana zen abere horiek, behi horiek, bereziki behi horiek garraiatu, bai zaldiz eta garraiatzen zuten. Gero daukate, urrengo diapositiban daukat mapa bat, nolabait pentsarazten gaituena egiten zuten ibilbidea. Eta beraz, kalkulatzen da, saltzen zutela, bikoiztu egiten zutela, Hego Kalifornian
erosten zuten prezioa bikoiztu egiten zuten, ez? Behin abere horiek saltzen zituztenean Kalaberazeko eta San Joseko mehatze zelaietan, gaur egun nolabaiteko Palo Alto inguruan, Google eta teknologia konplexu horiek dauden pizkat kokatzeko ideia bat izateko, handi batean San Franciscotik nahiko hurbil, nolabait gune haietara heltzen ziren, nolabaiteko Los Angelesetik San Franciscorako bidea egiten zuten, ez? Eta behin leku haietan, herri horietan, behin abere horiek saltzean, behin abere horiek saltzen zituztenean, irabaziak banatu egiten zuten, eta gero buelta, Kaliforniara, banaka egiten zuten, banandu egiten ziren, eta saldu egiten ziren, eta nolabait dirua banatu egiten zuten bidaia buelta egiteko, ez? Estrategia hori nahiko komuna zen garai hartan, nolabait bide lapurrak garai hartan nahiko arriskutsuak ziren bide horiek, eta beraz bide lapurren arriskua bazegoen lortutako diru guzti hori lapurtzeko eta, ez? Ezaguna izango zaizue Joaquin Murrieta garai hartan beraien historioak, ez? Bide lapur nagusietako bat, ez? Eta hor, nolabait, ibilbide hortan, bai, Hego Kaliforniatik San Franciscorako tarte hortan, Rancho Sentinela bat, Rancho Sentinela sortu egin zuten, nolabaiteko adobe etxe batekin, lur libreak ziren, gero ora azalduko du zer den lur librearen kontzeptu hori estatu batuetan, eta nahiko lekua proposa zen, uraz nahiko ondo hornituta zegoelako, eta berez inorketzuelako reklamatu lur horiek, libreak mantentzen ziren, ez? Baina denbora gutxira, bi anaiek, dakigu moduan, bi anaiek, esnetegi bat jarri zuten Palo Alton, zein zuzen Palo Alto da, gaur egun Stanford eta inguru hori, Stanford Unibertsitatea dagoen inguru hortan, eta nolabait hori esnetegi bat jarri zuten denbora gutxira. Mapa honetan ikusten duzue, nolabait egiten zuten gutxi gora bera egiten zuten ibilbidea, hau errepidez gaur egun 8-9 ordu egin daitekena, garai hartan hilabete bat hartzezaken ibilbide hori, ez? Abere horiek garraiatzen. Eta nolabaiteko Kalaberaz eta San Jose mehatze zentro importanteak izan ziren, eta bertako merkatuetan saltzeko abere horiek garraiatzen zuten, ez? Zaldiekin eta kauboi bezalak zirenak. Eta gutxira, beste Rancho Los Vaqueros, gerora Basko Adobe Ranchoa deitu izan zena, beste ustiategi bat hasi ziren, beste 3 euskaldunekin batera. Berriro ere, ikusten ari zaretenez moduan, importantea da bazkiden edo sozioen enpresa hori sortzea, inhandi batean, ez zutelako hasierako kapitalik enpresa horiek hasteko, ez? Eta beraz, normalean kideak bilatzen zituzten eta bilatzen zituzten euskaldunen artean, ez? Eta inhandi batean erakusten du bai euskal komunitateak kapital sozialaren iturri importante bat zen, enpresa horiek sortzerako orduan, ez? Esan bezala, 1857 urtean, beste ustiategi honekin hasi ziren,
kasu honetan kontrakosta konderrian, baita inguru hortan, San Jose, San Francisco tik hurbil dagoen aran batean, Kellogg Creek aranean, eta hor bigelako adobe bat eraiki zuten, ordurako bi anaiek eskonduak zeuden, eta bai eskonberriak, bai emazteak han bizi ziren, eta hiru soziokin batera han bizi ziren, ez? Juan Bautista Arranbide baita altubetarrekin batera Argentinatik Kaliforniara joandako talde hortan joandako pionero horietako bat zen. Carlos Garat, John Garat, Garat familia bebai oso importantea izan zen Euskal immigrazioaren hasierako garaia hortan, 1850 hamarkadatik 1900 bitarte horretan, Garaten rantxoa batez ere Elko Nevadako iparrekialdean paper importante bat jokatu zuen Euskal immigrantean erakartzen, eta Carlos Garat, John Garaten semea zen. Eta horrekin batera Bernardo Oako, horren inguruan asko ez dakigu, eta badakigu gutxienez zenbaitetan aldatuz joaten bazen ere, normalean 3 langile eta sukaldari bat zeukaten kontratatuak, ez? Ustiategi hau nolabaiteko hamarkada bat iraun zuen, eta hurrengo ustiategi importantea Spanish Ranch deitu izan zitzaionak. Eta kasu honetan ja, Kaliforniatik Nevadako iparrekialdera mugitu egin ziren. Horren arrazoia izan zen, 1860 hamarkadan kompetentzia handia egon zen Kaliforniako San Joaquin aranean eta altubetarrak eta euskal komunitate hori zegoen inguru hartan. Eta beraz, Nevadak eskaintzen ziren ondino lur libre asko nolabait bazkatasuna handiagoa ematen ziren, batez ere lur publikoen aldetik eta lur merkeen aldetik bebai, ez? Eros ezaketen zegoen aukera gehiago zentzu hortan. Eta beraz, 1870ko beratzian Independence Bailey Independence Baiaran Elko konderrian ezarri egin ziren. Datu moduan arrantzoa eraikitzeko bertako indigenen laguntza izan zuten egurra ekartzeko inguruko basoetatik, bai egiturak eta bai strukturak sortzeko laguntza izan zuten. Eta, beraien negozioa zentratu egiten zen nolabait ekoizten zuten abere horiek Elkon treneratu egiten zuten eta San Franciscoko merkatuan saltzen zuten, bertako arategiak hornitzeko. Baina 1889-1890 hamarreko negua ikaragarri hotza eta oso bortitza izan zen. Altubetarrak asko sufritu egin zuten negu hori, bestelako bertako rantxoak bebai, eta ez bakarrik Nevadako iparraldean, baizik eta bestelako inguruko estatuetan, bai Utah, Idahon eta Wyomingen. Eta nolabait, kalera handiak izan zituen ustiategi honek horren ostean, ez? Milaka abelburu hil ziren, altu anaiek ezin izan zuten nolabaiteko belarrondua ekarri, nolabait, momentu hori horretan, krisi momentu hortan hori behiak elikatzeko. Eta beraz, hor krisi momentu hori
oso momentu kritikoa izan zen beraien ustiategian, ez? Orduratoko, garai hartan, bi anaiek 61 urte zituzten, eta hala ere, erabaki zuten ustiategiarekin jarraitzea. Beraien arrantzoa, 20. Mende hasieran, 1905 uste dut, ondo goratzen badut saldu egin zuten. Hortik aurrera Palo Alto Livestock Company izen hartu zuen, eta ez Spanish Ranchetik Palo Alto Livestock Company izena jarri egin zioten. Eta hala ere, nolabaiteko ordutik 1905 bitarte hori ustiategia aberen aldetik bikoiztea lortu egin zuten, naiz eta beraien hori ez, adina, naiz eta beraien adina, beraien momentu hortan harrapatu, ez? Pedro Altuve ezaguna egin da Euskal Herriko historia honetan Amerikako Euskaldunen aita bezala. Batez ere, bere arrantzoak eta bere bi anaiek Euskal Herritik joandako inmigrante horiek erakartzeko eta enplegatzeko egin zuen esfortzuagatik, ez? Berak eta bestelako Euskal ranchero, garai hartako ranchero askok bezala, nolabaiteko prioritatea ematen zieten euskalduna kontratatzeari eta beraien arrantzoetan enplegatzeari, ez? Horretaz aparte, kuriositate moduan, ezaguna fama handia izan zuen, zaldi gainean ibiltzeko trebezia zuela, eta baita pokerrean jolasteko trebezia zuela. Baita, bere ustiategia negozioen aldetik nahiko estimatua bertako negozio munduan nahiko estimatua zen, eta nahiko errespetu handiko jendeak nahiko errespetua zeukan berari. Eta esan bezala, Euskaldunei begira, ehunka Euskaldun Nebadara eta bestelako mendebaldeko bestelako lekuetara ezartzen lagundu egin zuen pertsona bat izan zen, ez? Hemen dituzue irudi batzuk, Spanish Rancheko ustiategiarena, lehenengo argazki hortan, goiko ezkerrean, ikusten estena hori nahiko klasikoa da, hor abereak udako pentsa daiteke edo bai udako larretatik, udarako neguko larretatik arrantxora bidean garraiatzen ari direla, edo aldrebez, baina hori estena klasiko bat da, ez? Estatu Batuetako arrantxoen historian. Horri lotuta pentsa daiteke beko irudi hori, hor jaten kauboiak eta langileak hor bazkaltzen ari diren irudi hori pentsa daiteke nolabait momentu hortako deskantsu batean aurkitzen direla. Eta, pentsa daiteke, nahiz eta identifikatu gabe ditudan nahi, pentsa daiteke horietako askok euskaldunak direnak. Beste irudi hori nahiko kurioso da bai, ze, kauboien eta hartzainen sozializazioaren parte importante bat zen, tabernan eta bai arrantxoan, jan eta edaten zuten, jana eta edatea bai, beraien sozializazioaren parte importante bat zen, ez? Eta beste irudi hau, bebai oso importantea da, irudikatzen duelako bebai, belarro ondua jasotzen ari direla,
Eta nolabait, aipatutako negu 1889, 1890ko negutik aurrera, ustiategi gehienak nolabait belarrondua, bai alfalfa edo bestelako belar motak ekoizten joan ziren negu gogorrei aurre egin alizateko, ez? Eta beraz orain ez dena hortan ikusten dugu langile horiek bebai lan hori egiten. Eta hain handi batean erakusten du sektorearen industrializazioa, ez? Erakusten du nekazaritzako sektore honek industrializatu egiten den bebai honekin. Esan bezala, altubetarrek balagundu egin zuten fenomeno hori, immigrazio fenomeno hori bultzatzen, eta bestelako fenomeno migratorio batetaz hitz egiten ari garenean hitz egiten behar dugu kanporatzeko faktoreetaz eta erakartzeko faktoreetaz. Kanporatzeko faktoreak izango dira, noski, hemendik Euskal Herritik zer bultzatzen du Euskal gazte horiek estatu batuetara joateko, eta hor faktore ekonomikoak sartzen dira, pobrezia egoerak edo kapitalismo globalaren 19. mende bukaerako eta 20. mende hasierako globalizazio, ekonomiaren globalizazioak Euskal Herrian duen ondorioak batez ere nekazal munduan, ez? Beste herrialdetik ematen diren importazioak edo nola eragiten duen herri horietan, demografia aldetik bebai, demografiak bultzatu egiten du nolabait beste herrialdetara emigratzeak. Oso instituzio importante bat Euskal Herrian majorazkoa, alegia baserritako inordetza edo ondare hori jasotzeak seme zaharrenak orokorrean nolabait bestean nahi arrebek emigrazioa aukera bat moduan beraien bizitzan aurrera egiteko topatu egin zuten, ez? Ez bakarrik estatu batuetara joan zirenak, baizik eta bestelako herrialdeetara joan zirenak, eta baita arazo politikoak edo gatazkak, eta kasu honetan 19. mendean, gerra karlistak, ez? Eta erakartzeko faktoreak badira ere, eta kasu honetan nabarmendu nahi nituzke bi. Alde batetik, lurraren salneurri merkea, estatu batuetan lur Euskal Herriarekin konparatuta nolabaiteko lur libre eta erosteko lurrak erosteko aukera gehiago zeuden, eta baita soldata handiagoak, ez? Egin handi batean eskulanezagatik estatu batuetan, ez? Gogoratu behar dugu 19. mende bukaeran eta 20. mende hasieran estatu batuak hazkunde ekonomiko ikaragarria ezagutu zuela, bigarren industri iraultzaren kontestuan eta testu inguruan, Alemania eta estatu batuak izan ziren bigarren industri iraultzaren protagonistak, eta horrek, badira ikerketak erakusten dutenak, garai hartako soldata handienak estatu batuetan zeudela, ez? Eta beraz, ara joan dako ez bakarrik euskal immigranteak, baizik eta beste herrialdetatik, nolabait soldata erakargarri horien bila joaten ziren, ez? Badago, galdera nagusietako bat da, historia honetan da, ea zenbat euskal immigrante joan ziren estatu batuetako mendebaldera hartzen gizalan egitera, ez? Eta egia da oso zaila da hori kalkulatzea. Besteak beste euskaldunak zensoetan eta registroetan ez garelako euskaldun giza agertzen, ez? Beraz, hori, beste iturri batzuen bidez egin behar dugu estimazio hori. Nik egia esan da nire ikerketan ez dute estimazio hori egin, baina badira beste ikerlari batzuk egin dutela aproksimazio bat, eta badago bat kalkulatzen duena 1910ko hamarkadarako kalkulatzen du 8.400
euskal etorkin bizi zirela Kalifornian, Nevadan, Idahoan eta Wyoming bitarte horretan, ez? Eta, pentsa dezakegu inguru hortan zeudela zenbaki horiek, baina ere oso zaila dela kalkulatzea. Hitz egin dut nolabaiteko erakarpen faktore horietaz, ez? Eta lur libreen kontuaz, ez? Eta hain zuzen ere, artzain industria hori bideragarri egiten zuen faktoretako bat zen jabari publikoa edo lur libreak edo lur publikoak zirenak. Lur publikoak oso laburki izan da gobernu federalaren jabetzako lurrak ziren, nolabait bere historian zehar, bai konkistaren bitartez edo bai beste herrialdeekin edo beste imperioekin sinatutako itunen bitartez lortutako lurrak, ez? Eta 19. mendean zehar, Estatu Batuetako Kongresuak nolabaiteko beraren politika izan zen lur horiek bestendu edo privatizatu edo erreserban 19. mende bukaeran lur horiek nolabaiteko babestu, bai parke nazionalak sortuz edo reserva baso erreserbak sortuz eta barrez. Eta historia lur publikoen edo lurre historia legal hori oso importantea da ulertzeko euskal inmigranteen, euskal artzainen historia, ez? Hain zuzen ere, ardi industria bera, 19. mende bukaerako ardi industria hori bideragarria egin zen mendebaldeko portzentai altu goietan, eta hor, 87% hori Nevadako estatua da, Alaska ostean da lur publiko gehien kontzentratzen duen gaur egun ere estatua, eta 19. mende bukaeran eta 20. mendearen hasieran portzentai hori esan nahi zuen lur horiek libreak zirela. Alegia, artzain horiek ez zuten ordaindu behar inolako zergarik lur horiek erabiltzeagatik beraien ganaduarekin. Horrek noski, arazoak dakartza, ez? Bai kompetentzialdetik beste abeltzainekin eta barrez. Mapa honetan hobeto ikus dezakezue zein estatu diren horiek, eta hor Nevada daukagu, Kalifornia, euskaldunek estatu guzti horietan ezarri ziren eta bertan komunitateak garatu egin ziren, eta estatu horiek dira lur publiko horiek gehien kontzentratzen dituzten estatuak. Era berean noski migrazio prozesu hori ez da egongo aurretik ardi industriaren boom bat baldin badago, ez? Alegia badago eskari bat, laneskuaren eskari bat dagoela, ez? Eta taula honetan, ingeles ez dago, hau nire artikulu batetik hartuta dago, baina erakusten du bai ardiaren populazioa Nevadako estatuan dela hasierako lehenengo lerroa, 1860tik 1900 urtera, eta bekoa Karel bere behien populazioa, ez? Eta ikusten dugu hasierako ardiari dagokione datuak nabarmenki hasten direla Estatu Batuetako gerra zibilaren ostean, ez? Alegia, 1860tik aurrera askoa ez ziren zen. Eta beraz, euskal immigrazioaren fenomeno hori batez ere nabarmenduko da 1880tik 1900 bitartean. Ardien populazio hori gehiago hasi zen momentu horretan. Baina era berean, oso lan gogor baten aurrean topatzen ziren euskaldun horiek, 24 orduko lanaldiak, arrisku asko topatzen zituzten bai desertuan, mendietan, denet, euskaldun asko hil egin ziren mendietan, tragedia asko egon ziren historia honetan, nolabait artzain batek 2500eko hartalde bat manejatzen zuen
normalean txakur baten laguntzarekin eta asto baten laguntzarekin beraren tresneri guztia garraiatzen laguntzeko, ez? Eta baita importantea da, balorazio sozial eskaza zuela lanpostu honek. Gai hartan, dakizuen moduan, nolabait kauboiak ziren estatuetutako historia kulturalean referente nagusietako bat, fronteraren historian zuen importantziagatik eta bar, gerora Hollywoodek eta zinemak eta literaturak berak nabarmendu elikatu egin duen irudi hori ez, kauboiaren irudia, estatuatuar kulturan, eta horren atzean, nolabait, horren gerizpean, irudikatzen zen artzainaren figura, ez? Nolabait, atzerritarren lan bat bezala kontziratuta, gaizki ikusia, kauboiekin konparatuta artzaiek ibiltzen joaten ziren eta kauboiak zaldien gainean ibiltzen ziren, ez? Eta hor badago literaturak eta estatuatuar kulturak konparaketa bat egiten du eta konparaketa hortan nolabait artzainak irudi negatiboa bat hartzen du, ez? Eta irudi negatibo hori bebai euskal artzainak jasoko dute, eta hori influentzia handia izango du beraien sozializatzeko esparruan, ez? Baina ere, eta datuei erreparatzen diogu, hau nire liburutetik hartuta dago, berriz ingelesez dago, baina ikus daiteke, batez ere, importantea iruditzen zait, kauboiak eta artzainak zip herders, beko lerroa erreferentzia egiten diona, ikusten dugu artzainek kauboiak baino soldata altuagoak kobratzen zituztela, ez? Naiz eta baliorazio maila sozialean ez ziren hain baloratuak egon, ez? Garai hartan, ez? Eta beraz, alde horretatik, oso deigarria iruditzen zait. Soldaten aldetik, kalkulatu dut, datu batzuen arabera, kalkulatu egin dut, 1980 bitartean, depresio handirako garaian, soldatak $45 $75 artzainen hileko soldata hori zen, $45-tik $75 Lehen, hasieran azalduan moduan historia sozial hori aztertzeko oso, iturrien falta hori arazo bat bilakatzen da ikerlarientzat, ez? Eta, kasu honetan niretzat, ez? Baina nire ikerketan, enpresa hauen kontabilitate liburuak iturri importanteak izan ziren niretzako. Kasu honetan, Etzar Anaien kontabilitate liburutik hartutako argazki irudi bat da, eta lista honetan, ez dakit ikus dezakezuen handik, ikus daiteke zenbat Euskal Abizen topatzen ditugun, ez? Etzart, Elordueta, Inda, Iribarne, Ualde, Bidegarai, Ualde, Erreka, Lasaga, Arostegi. Hori erakusten duen handi batean, balde batetik, kasu honetan, Etzar Anaiek Elkon, Nebadan, zeukaten konpainiak bultzatzen zuela bebai euskal immigrazioaren, euskal immigraten kontratazioa. Eta beste gauza importante bat, kontu liburu honek, ingeles ez dago, baina erakusten du horre dauden zenbaki horiek erreferentzia egiten dute
etzarra nahiek beraien langilei erosi behar zuten arropa, lan arropa eta bestelako erramentak beraien lanean egiteko, beraien soldatetatik kendu behar zietela kantitate hori. Hori era berean erakusten du nolabait, enpresak ez zuela, bai arropa edo bestelako erramentak kasu batzuetan langilei ematen, ez? Eta hori eramaten nau beste kasu interesgarri batera, eta hori da Pit Barinaga edo Bakaro Pit hemen argazkian ikusten duzuena, ez? Bakaro Pit, Markina 1910 urtean, 1911 urtean, Markinatik Barel Mountainera emigratu zuen, eta bere lehenengo lanpostuan, ia urte bateko lanaren ostean, ez zuen soldatari jaso. Enpresak, kasu honetan ez zen euskal enpresa bat, beste alemandar enpresa ustiategi bat zen, alemaniar imigrante batena, nolabait ordaindu egin zuen bere bai arropa eta bestelako kostuak bera mantentzeko, eta beraz, horren ordez, ez zuen ezer soldatari jaso Pedro Barinagak, ez? 1900 ostean, bai gutxira, beste euskaldun batekin hasi zen lanean, eta ja hortik aurrera soldata bat jasotzen hasi zen. Eta, deigarria da, aipatzekoa da bai, bera oso trebea, argazki hauetan ikusten duzuen moduan, oso trebea bilakatu zen, zaldi basatien ezitzaile, bronkoak eta ospetsu batean bilakatu zen, ez bakarrik euskal komunitatean artean, baizik eta baita mendebaldeko historian, ez? Oso garrantzia importante hartu zuen inmigrante honek. Eta normalean, inmigrante horiek, euskal ustiategi horiek kontratatzen zituzten bere herrietako langileak edo immigranteak, eta baita gehienetan familiakideak, ez? Familien arteko familiakideak, ez? Eta argazki honetan ikusten duzuen adibide bat da, ez? Hau da John Etzarten ustiategia Glasgow, Montanan, Bali konderrian Montanan, Montanako ipar-ekialdean, eta, John Etzart, bere familiakide asko eraman zuen Montanara bere arrantzoan lan egitera, ez? Eta hemen, bere 3 lehengusu agertzen dira bere arrantzoan lan egiten. Beraz, ikusten dugu nolabaiteko trantzizio bat artzain lanetik edo langile xume batetik enpresaburu izaterako prozesu hori, ez? Hor planteatzen den galdera da, nola lortzen duten hasierako kapital hori enpresa horiek sortzeko, edo behintzat, abere horiek erosteko ustiategi, nolabaiteko edo lurrak erosi, enpresa horiek sortzeko, ez? Eta oso galdera importante bat da, ez? Nolabait, inmigrante horiek ez zutelako kapitale iturririk, eta baita bertako banketzeak normalean ez zuten, ez zituzten kredituak nolain nahi ematen, ez? Gara hartan. Eta beraz, hor, nire ikerketan planteatu duan marko teorikoa da nekazaritzaren historian estatu batuetan batez ere ezaguna izan den nekazaritzako eskailera, ez? Eta prozesu bat artzain izatetik jabe izatea edo jabe independientea edo autonoma izateko bilakaera hori, ez? Hasierako eskaileran
eskailera horretan, hasierako pausu batean, artzaina edo langilea ardiak jasotzen hasten da, soldata jasotzen hasten da arditan, dirutan beharrean, eta hasiera batean, artzain batek bere jabearen, edo bere nagusiaren, eta bere nagusiaren ardiak, eta bere ardi berri horiek batera garraiatzen ditu eta ekoiztu egiten ditu, ez? Behin nolabaiteko bere ustiategi txiki hori, ardi ustiategi hori nolabait azten joaten denean, ardi autonomo bilakatu egiten da, normalean beste 2 edo 4 bazkidekin nolabaiteko enpresa txikiak sortuz, ez? Eta hor 2 aukera daude, bai egia da 2 aukera horiek bateratu egin daitezkenak, baina normalean, edo behintzak nire ikerketan topatu duana izan da, 2 bide jarraitzen zituztena. Alde batetik, lurra eta ekipamendua erosi zuzenean, normalean horiek izaten ziren bazkide, badibidez 4-5 bazkide ziren enpresak, bazkide asko ziren enpresak, eta beste 2 bazkide ziren enpresak errentan hartzen zituzten lurrak, erosi beharrean, ez? Nolabait hori zen enpresa eredua garai hortan hasierako nik startupak deitu diet gaur eguneko kontzeptu horietan, ez? Eta behin urteak pasata eta ustiategia handituz joan ala, nolabaiteko arrantzero autonomoetan biakatu ziren, ez? Arrantzoa normalean 150 hektareako jabetzak ziren. Lar republikoetarako sarbidea erraza izatea importantea zen, alegia bai baimenekin eta bai baimenik gabe, horrek bideragarria egiten zuelako ustiategi hauen sistema, eta normalean hipotekatuta egoten ziren jubilatu arte. Eta behin jubilatuta, enpresa hori beraien seme alabetara pasatu egiten zen, ez? Nolabait hori zen, behintzat, Estatu Batuetako mendebaldeko euskal arrantzo horien bilakaera naturala edo, ez? Batez ere, lehen planteatu dudan arazo hori, ez? Nondik lortu hasierako kapitala hori, enpresa horiek sortzerako orduan, ez? Eta era berean, euskal immigrazioaren fenomeno 19. mende bukaerako, 20. mende hasierako gari hortan, beste arazo bat sortu gintzen, edo beste arazo bat agertu zitzaien euskal immigrante horiei, ez? Momentu hortan, 19. mende bukaeran, 20. mende hasieran, Estatu Batuetako mugimendu kontserbazionista, alegia, baliabide naturalak kontserbatzeko mugimenduak indarra hartu zuen, eta bai Estatu Batuetako kongresuan influentzia izateko mugimendu bat izan zen, ez? Eta beraz, nolabaiteko mugimendu horrek eskatzen zuena zen, Estatu Batuetako mendebaldeko lur libre horiek babesteko eta erreserbak sortzeko, besteak beste, gaur egun dauden parke nazionalak, baso nazionalak eta bestelako erreserbak, ez? Momentu hori izan zen, nolabait, hasierako erreserba horiek sortu zirenean, ez? Eta beraz, noski, artzainak, beraien hartalde handiekin, lur libretan inolako zergarik ordaindu gabe, mehatxu gisa hartuak izan ziren, ez, gari hortan. Hor oso, nire ikerketan asko, kasu askorekin topatu izan naiz, gatazka asko, gatazka sortu zituen
historia honek, ez? Eta bueno, interesantea da, ez? Eta beraz, ohikoak ziren, badibidez, hemen 1889an argitaratu zen California Cultivator and Livestock and Dairy Journalen argitaratutako testu batean esaten zuen, eta esaten duen moduan. Sierra Nevadako artzain asko euskaldun arduragabeak dira, behardiez gain, beste jabetzarik ez dutenak, ez dute inolako zergarik ordaintzen, etengabean leku batetik bestera mugituz saihisten dituztelarik. Nolaiteko irudikapen hori zabaldu egin zen, eta beraz, euskaldunak, euskal artzainak, pirata bezalako irudi bat hartu izan zuten, ez? Berez, hori badu nolabaiteko, hori hain handi batean horrela zen, baina, ziren euskaldunak, bai lur publikoetaz aprobetsatzen zirenak, baina baita beraien arrantzoak zituztenak, edo baita zenbait erreserbetan beraien ganadua sartzeko baimenak ordaindutak zituztenak, beraz, hori baino konplexuagoa zen, ez? Baina, hain handi batean, hori momentu hortan irudikapen hori egin zen. Kongresuak, nolabait, gobernuak neurriak hartu zituen, 19. mende bukaeran eta 20. mende hasieran, eta aipagarriak dira bi. Lehenengoa, 1891ko baso erreserbaren legea, aginte osoa ematen zitzaiona estatuetutako presidenteari baso erreserbak sortzeko, eta hasiera batean, baso erreserba bat ezartzeak esan nahi zuen, erreserba hortan ganadurik ez zela sartzerik edo ez zela permititzen hor sartzerik. Egia da urteekin, oso, 1919 mende bukaeran, egon ziren aukera eman zitzaien bai behiak eta ardiak sartzeko, baina hein handi batean behiei prioritatea eman zitzaien beti ardien aurrean. Eta beste lege importante bat izan zen baso zerbitzuaren sorrera 1905 urtean, zeinetan baso erreserbak baso nazionaletan bilakatzen ziren, eta nolabait gobernuak lur libre gehiago babestu zituen departamentu berri honekin. Hau oso importantea da, batez ere baso zerbitzuaren sorrera eta baso nazionalen ezarpenak, batez ere Nevada bezalako estatu batean, non lur marginalak ugariak diren, eta baso gutxi dauden, estatu bat den, baso nazionaletatik kanpoko lur libre asko mantendu egin zirelako, beste babestu gabe eta privatizatu gabe, ez? 1905 aurrera. Eta beraz, horrek ahalbidetzen zuen, oraindik, edo bideragarria egiten zuen, bardi industria hori, 19. mende bukaerako boom hortatik, zetorren industria hori, oraindik bideragarri egiten, ez? Eta horrek, era berean, elikatu egiten zuen, edo mantendu egiten zuen, kauboien eta artzain arteko gatazkak mantentzen, ez? Hein handi batean, 1930ko hamarkada arte. Eta, kasu moduan, noski, gobernuko basoko agintariek euskal artzainak jazartzen zituzten, baimenik gabe baso erreserba eta baso nazional hauetan sartzen zirenak, ez? Sartzen zirenean. Eta horren adibidea da, egunkari, Los Angeleseko, Kaliforniako eskualerria egunkarian 1893 urtean argitaratuko berri honetan, non Pierre Aintzano artzaina atxilotua izan zen, bere hartaldearekin San Bernardinoko
baso erreserban sartzeagatik, ez? Gutxira, fiantza bere nagusiak fiantza hori ordaindu egin zuen, eta gutxira aske geratu zitzaien, ez? Baina, oso ugariak dira olako kasuak 19. mende bukaeran eta 20. mende hasieran. Eta naiz eta irudikatu egiten den Euskal Artzainaren irudi negatibo hori, era berean Euskal Artzain onaren mitoa finkatzen joango da. Kulturak bebai, hor literaturak papel importante bat izango du, eta Euskal Artzainaren irudikapen positibo hori, hain handi batean esaten zuena, Euskaldunak betidanik artzain izateko jaioak garela, eta txikitatik artzain lanak egin ditugula Euskal Herrian, eta beraz, estatu batutara emigratu aurretik, geneukala trebezi hori, ez? Kuriositate moduan, nik adibidez, nire tesiaren, eta interesantea da, hain handi batean gaur egun mantentzen da ideia hori, estatu batuetan, ez? Eta nik tesia bukatzen nenbilela, arrantxo batera joan nintzen lan egitera, nolabaitek ikasteko industria bera lehen maila batean ikasteko, eta ustiategiaren jabea kontaktatu nuenean, hau Nevada erdiko arrantxo bat zen, eta bera, arrantxoaren jabea etzen euskalduna, bera amerikarra zen, eta nik telefonoz kontaktatu nuenean, beste kontaktu baten bidez, esan nion, euskalduna nintzela, eta nahi nuela nolabaiteko lan esperientzia hori izan nire ikerketarako, eta bar, eta behin euskalduna nintzela esatean, berak zuzena esan zian, euskalduna bazara, bakizu lanean, bakizu hartzain lanak egin dituzu ez? Serio esan zuen, oso serio esan zuen gainera, ez? Horrekin, esan nahi dut, eta nik ez naiz inoiz hartzain izan, hori izan zen nire esperientzia bakarra, ez? Beraz, erabikatzen du nolabaiteko irudikapen hori bebai elikatu zuela, eta mantendu egin zuela, lagundu egin zuen immigrazio hori bultzatzen, bebai. Batez ere, euskaldunak ez ziren ustiategietan immigrazio hori bultzatzen, ez? Eta horren adibidea da adibidez, garaiko egunkarietan, ugariak izan ziren, berriak, kasu honetan, Koloradoko egunkari honetan, 1903ko egunkari honetan esaten duena, ardien artzaintzarako eskatzen zen gizon klasea euskaldun bezala ezagutzen zen. Berez, bakardatean bizi dira. Hori, euskaldunak bai literaturan eta egunkarietan askotan deskribatzen zen ezaugarri bat zen, ez? Guk ematen du bakardean bizitzeko kapazak garela edo horren irudikapena egiten zen, ez? Eta jarraitzen du esaten, izan ere urte asko daramatzate Pirinioetako mendietan antzeko lan egiten, ez? Eta beraz, horrek nolabaiteko hori naiz eta irudi hori hein handi batean bebai lagundu egin zuen osteko euskal immigrazio hori elikatzen eta mantentzen. Eta era berean, komunitate bat garatzen eta sendotzen joan zen, ez bakarrik Nevadako Elko bezalako konderrian, baizik eta bestelako konderrietan, estatu batuetako mendebaldean. Eta prozesu hortan oso importanteak, instituzio importante bat izan ziren euskal hotelak. Kasu honetan, argazki honetan, Oberlan euskal hotelako tabernako argazki bat da, 1909 urtean. Eta hotel hauek hartzen zuten papera ziren batez ere 3. Alde batetik enplegu zentroak ziren, euskaldunak enplegua bilatzeko
zentroak ziren, gizarte arloko laguntza asko eskaintzen zituzten, bai medikuari lotutako laguntzak, denetarik eskaintzen zuten euskal komunitateko kideak ziren euskaldun horiei, eta baita ere sozializatzeko espazio bat zen, ez? Hemen kasu honetan Overland hoteleko, hau euskal hotel bat da, eta naiz eta ez duen ematen, baina hemen argazki honetan agertzen diren guztiak euskaldunak dira. Besteak beste Jon Etzar da hor muletekin agertzen dena. Eta beraz, sozializatzeko espazio bat zen, ez bakarrik euskaldunen artean, baizik eta euskaldunak ez ziren bertako biztanleak askotan bertaratzen ziren eta bilatzen zuten hain zuzen zen janari ona eta edari onak, ez? Fama hori hartzen zuten leku horiek. Hemen beste euskal hotel baten argazkia, hau 1910 urtean Peter Jauregi ireki zuen. Berriz, hemen agertzen den guzti horiek euskal inmigranteak dira. Eta, izan ere, The Star Hotel da gaur egun mantentzen den euskal hotel bakarretako bat, ez? Izan ere, mantentzen dute oraindik logelak goian, eta, badauka zerbitzu hori oraindik. Eta baita, hotel horiek lagundu egin zuen, lagundu edo euskal inmigranteak edale honen fama hartzeko balio egin zuen, edo behintzat euskaldunak ez ziren populazio hori horrela ikusi egin zuen euskal komunitate horiek, ez? Eta, kasu honetan, iragarki honek Commercial Hotel Renoko euskal hotel honen iragarkian horrela saldu egiten zuten, ez? Beraien negozioa, ez? Alegia, likore onak dastatzeko leku bat bezala saltzen zuten. Eta ja bukatzeko, pizkat luzatu egin naiz, 20. mendearen hasieran, 19. mende bukaeran eta 20. mende hasieran, hasiera batean pertsonen mugikortasun hori, batez ere kapitalismoaren globalizazioaren garai hartan, Europako ekialdetik eta Europako hegoaldetik joandako inmigrante asko, ez bakarrik euskaldunak, baizik eta baita Italiatik joandakoak, Greziatik, emigrazio hori, emigrazio berria deitu izan zaiona, hori mozteko neurriak hartu zituen Estatu Batuetako kongresuak, ez? Hein handi batean, Europako hegoaldeko emigrazio hori oztopatzeko eta Europako iparraldeko immigrazio hori bultzatzeko edo preferentzia bat emateko, ez? Eta 1921 urtetik 1924 bitartean lege ezberdinen bitartez kongresuak kuota sistema bat ezarri zuen. Kuota sistema hori herrialdeka ezartzen zituen kuotak. Kasu honetan Espainiarako eta Frantziarako datuak ditugu. Eta alegia euskal imigrantei afektatzen zieten kuotak, ez? Eta ikusten da nola, Espainiarako kuota askoz basuagoa zela Frantziako kuotekin konparatuta, ez? Hori esan nahi du, kuota horiek esan nahi du, beste modu batean esan nahi dutena da, Estatu Batuetara joateko intentzioa zuten euskal inmigrante horiek kuota horien barruan sartu behar zirela. Beraz, hortik aurrera, eta batez ere 1924ko immigrazio legearen ostean, Espainiako kuota hasiera batean 131ko immigranteetan ezarri zena, ulertuko duzuen moduan,
euskal immigrazioari asko afektatu egin ziola, eta hortik aurrera immigranteen kopurua bera egin zuela, ez? Eta, honekin bukatu nahi nuen, eta galderarik duzuen, edo... Mila eskerrik asko zure hitzaldiagatik, oso argilea eta oso ondo antolatuta gaina, nik uste dute oso ondo ulertzen dela, zein izan zen prozesua. Ez dakit momentu honetan norbaitek galderaren batakan. Bai, arratsaldeon. Berdin. Aipatu dituzu emigranteak, Euskal Herrikoak jakina. Badakigu nundikan joan ziren gehien bat, hau da Euskal Frantsesen izenak aipatu dituzu, Pit Barinagarena, Markinarra, badaude lurralde konkreto batzuk gehien bat emandana fenomeno emigratori hori, kokatuta daude, eta zergatikan arrazoia, aipatu dituzu, globalizazioa, maiorazgoa, gerrak eta bar, baino ze lekutatikan gehien bat joan ziren. Bai, oso galdera importantea. Bai, badakigu, eta hori handi batean hasieran hasi naizen kate migrazioaren emaitza da, alegia hasieran joan ziren horiek beraien herrietatik edo beraien familietako kidetatik ekarri zituzten, eta beraz oso fokalizatuta aurkitzen dira Euskal Herrian, ez? Nondik joan ziren, ez? Oso foko importanteak dira, badibidez, Pirineotatik, batez ere, Nafarroako iparraldetik, batez ere, eta iparraldeko Euskal Herrian, Pirinetako herri gehienetatik, hor immigrazio importante bat eman zen. Bizkaian eta Gipuzkoan batez ere kostaldeko herrialdetatik, Mutriku, Deba, Zestoa, hortik, de hecho, Pit Barinaga, Markinarra, bere itsasontzi berean, Mutrikuarrak, Debatik bebai, eta Zestoatik joandako emigranteak joan ziren, barku berean. Bizkaiti bebai, esan bezala, kostaldetik, Lekeitio, Ibarrangelu, zonalde haietatik, eta batez ere hori, zonalde hori dago fokalizatuta. Ni bak nuen bat, aipatu duzu, ez naiz gotzen garaiakin, baina, momentu batean aipatu duzu Pedro eta Bernardo eskondu egiten direla. Euskaldunekin eskondu zian? Bai. Normalean horrela izaten zen, edo integratzeko estatu batuarrekin? Bai, hasierako garai horretan, 19. mende bukaeran eta 20. mende hasieran, bai egia da eskontza gehienak euskaldunen artean ematen zirela. Normalean gutunak bialtzen ziren argazkiekin herrietara, eta horrela ematen zen, zenbait kasutan bialtzen zuten neskak bialtzen zuten berain argazkia, eta topatzen ziren, bidaia ordaintzen zieten estatu batuetara, eta topatzen ziren estatu batuetan, eta eskontzen ziren. Beste batzuetan adibidez, estatu batuetan zegoen gizon immigranteak Euskal Herrira joaten zen, eskondu egiten zen, eta biek bueltatu egiten ziren. Altubetarrek bai euskaldunekin eskondu ziren, baina ez dut goratzen beraien izenak, baina bai San Frantziskoko komunitatearen alabak ziren batzuekin eskondu egin ziren, alegia uste dut bigarren belaunaliko euskaldunekin. Eta esango nuke 20. mendetik erdialdetik aurrera hor badago, eta hor integrazioaren
historia hortan, bai euskaldunak eskontzen hasten direla euskaldunak ez diren emakumeekin, ez? Alegi, bertakoekin edo... Ze suposatzen dut gaina bertako batekin ezkonduta erresago izango zela nazionalitatea eskuratzea, ez? Bai, hori da, hori laguntza egin zuen, eta... Ze normalean juten zirenien ja garai hortarako nolabaiteko bisado moduko bat eskatzen zitzaien edo ez? Lan bisado edo... Bueno, justo, hartzartu dugun garai hori, 19. mende bukaeran, 20. mende hasieran, batez ere hor lehenengo neurriak hartu ziren paperak eskatzen sartzeko eta bar, eta eskatzen zuten beste gauzetako bat zen mediku ziurtagiria alegia. Pertsona hori inolako gaixotasunik ez zeukala erakustea. Eta hori interesantea da, ikusteko adibidez nik zenbait kasutan ikertu izan dut Colegio de Médicos, hor artxibo hori importantea da ikusteko, erakusten duela, medikuak azaltzen du, incluso nora dijoan, Kaliforniara dijoala, zein dan bere osasuna, eta hori, ez? Eta beraz, hori froga moduan erakutsi bar zuen, ez? Horretaz aparte pasaportea, eta momentu batetik aurrera, bai, bizatua eskatzen, bizatuaren sistema ezartzen joango dira. Ez da egit. Bai, momentu bat izadez, bai, mikrofon, bai, entzuteko, ez dela, ez da entzuten. Eskerrik asko. Bai, bueno, ni estatu batuetako asunto ez dakik gehiago ezagutzen dut Argentina, ez? Eta galera da, kuota komentatu dezunean, Argentinara hasten direnean juten, da kuota hori sartzen dalako estatu batuetan, edo ez dakaz zer ikusirik, ez dakit ulertzen, ez dakit garbi da, Diozu, 19. mende hasieran... Bai, zergatik hasten da, batzuk guten dira estatu batuetara, eta gero ere hasten da lehenago Argentina, eta ez dakit Uruguai, eta ez dakit mugimendu hori hasten da garatzen kuota hiri jarri dalako estatu batuetan, edo ez dakaz zer ikusirik. Ez, porque incluso, bueno... Edo batera dijo aste. Bai. Bueno, momentu dutat, egia esan da ez dut ikertu 20. mendea hasieratik aurrerako nola zein korrelazio dagoen zentzu hortan. Egia esan da, igual interesantea litzateke hori ikustea, ez? Egia esan da ez dute horretan pentsatu inoiz. Eta igual badago hor korrelazio bat, ez? Baina, bueno, hor Pedro Altuve nahiak Argentina joaten direnan hori 19. mende hasierako kontestuan ematen da, eta hori ulertzen da dela aurreko garaietako Euskal Herritik eta baita Espainiatik ematen den Latinoamerikarako immigrazio kate hori mantentzen jarraitzen dutela, ez? Garai kolonialetik osteko hori, ez? Baina, interesantea litzateke ikustea korrelazio hori, ez? Baina hori ja kuota horiek ezartzen dira 1920 hamarkadan, eta hori zen mende bat lehenago, ez? Gabon, eskerrik asko, oso interesante erut zaita. Hor jarri dezun zerrenda hortan agertzen dira shepherds eta gero tenders, edo zer da hori? Bai, tenders, badago, jarriko dizut. Bai, eskera, cowboys? Bai, oso, ez dut azaldu eta jasan da, itzuli bar nuen, baina euskeratu bar nuen, eta ez dut azkenean... Etxoletan bizizian, ez da? Lotuta horrekin? Camp tenders. Bai, cowboys liateke cowboyak, edo behi hartzainak edo. Camp tenders dira hartzainei eta cowboyei suministroak, janaria eta eramaten zietenak.
Imaginatu, artzainek isolatuta zeudela ardiekin, mendian, eta askotan ez zuten inolako komunikaziorik, eta beraz, camp tenderraren figura da hori. Ustiategi bat, batez ere ustiategi handietan, ustiategi handi batek izan zitzaketen bost, inkluso 10 artzain sakabanotuta leku ezberdinetan, eta beraz, camp tender hauek janaria eta bestelako suministroak eramaten zieten, ez? Mantenimendua. Mantenimendua, logistika edo... Bai, eramaten zieten, eta baita, adibidez, arriskuren artzainak bazuen ruta bat, ez? Ibilbide bat egiteko. Eta jakiten bazuten, urrengo egunean topatuko zuela, ez dakit, istripuren bat, edo arazoren bat urrengo lekuan, horrek hauek ohartarazi egiten zieten beste bide bat hartzeko edo halakoa, ez? Eta foreman dira kapatazak edo langile zainak edo, ez? Norabait badutela ardura gehiago, ez? Jabearen betik, ez? Eta ship herders dira artzainak, artzainak. Bueno, mila esker, ja isteko ordua aiatu da, eta eskertzen dizuet, etortzeagatik, eta gonbidatu ere urrengo hitzaldira, ja urteko azkeneko izango da, eta hori izango da abenduaren 14an, gazteleraz izango da, eta batez ere, Nafarroa eta Euskal Kostan, lehen mundu gerran garaian egondako espioitza eta mugimendu guzti horiek eta informazio trukaketa interesgarria ematen du. Mila esker, eta txalotu ingo dugu gaurko izlaria.